Izenean, gurutze santuaren ejerzizioa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunotako hogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorunei barkatzen diegun ezkero. Ta ez gutetan eraman, baina atera gaitzezu gaitzetik. Lehenengo egonaldia, Pilato Jesus heriotzera kondenatu zuenekoa. Pilatok agindu du, lapurren artean, hiltzen zor josteko, Jesus gurutzean. Hiltzen zor josteko, Jesus gurutzean. Bigarren egonaldia, Jesusek gurutzea sorbalda gainean hartu zuenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Sorbaldan harturika, gurutze astuna, biltzera bairikoa, Jesus jauna. Biltzera bairikoa, Jesus gure jauna. Espíritu Santo. Hirugarren egonaldia. Jesus lurrera erori zen aurreneko aldia. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Lurrera erortzen da, Jesus nekaturik, altxatzen laguntzeko, ez da errukinik. Altxatzen laguntzeko, ez da errukinik. Laugarren egonaldia. Jesusek bere ama hartu zuenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santua salbatu baidezu mundua. Agertzen zaio ama, negarez bidean, aizer samintasuna, bien bihotzean. Aizer samintasuna, bien bihotzean. Horren egonaldia. Simon Zirenetarrak Jesusi gurutze eramaten lagundu zionekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Simon Zirenetarrak hartzen dute lagun, gurutze eramaten, ikasi dezagun. Gurutze eramaten, ikasi dezagun.
Seigarren egonaldia. Veronikak Jesusi aurpegia garbitu zionekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Pekataria non da, zure aurpeg rukia, Jesusi garbitzeko, malkoz aurpegia. Jesusi garbitzeko, malkoz aurpegia. Zazpigarren egonaldia. Jesus bigarren aldiz erori zenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Munduko pekatuen astunaren handiz, gurutzepean Jesus erortzen da berriz. Gurutzepean Jesus erortzen da berriz. Batekin askizago ditzaten. Zortzigarren egonaldia. Jesusek Jerusalengo emakumeak aurkitu zituenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Jerusalengo alabak, ez neri negarrik, negar egin zazue, pekatuengatik. Negar egin zazue, pekatuengatik. Emango gurutze itxe. Behatzigarren egonaldia. Jesus hirugarren aldiz erori zenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Hainbeste nekeminez, legini jauna, hirugarren aldia, hemen jodu lurra. Hirugarren aldia, hemen jodu lurra. Hamargarren egonaldia. Jesusi arropa kendu zizkiotenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Munduaren aurrean, jantziak kendurik, hor dago Jesus ona, oso lotsaturik. Hor dago Jesus ona, oso lotsaturik. Hamaikagarren egonaldia. Jesus gurutzean josi zutenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Gurutzintzatu dute, zainak urraturik, ez urrak askatuaz, bere giltzetatik. Ez urrak askatuaz, bere giltzetatik.
baitik. Amabigarren egonaldia, Jesus gurutzean hil zenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Amudet jauna, bihotz guztitik, zur nahi gabe du izana. Ez gehiago pekatu ikan, nire jangoiko aztana. Gurutzean jasota, inez aseturik, hilda Jesus maitea, gure onagatik. Hilda Jesus maitea, gure onagatik. Goazen, Gorka? Goazen. Zure jaurtxe hau. Zure bida zubati goden. Hemen ingo. Amairugarren egonaldia. Jesusen gorpua gurutzetik jetzi zutenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Semearen gorputza jaitsi dutenean, aizerreztata daukan amak bihotzean. Aizerreztata daukan amak bihotzean. Estrato ja itxison zaken drezen. Leongi. Jugatu ditu nuku, Hamalaugarren egonaldia. Jesusen gorputza hilobiak sartu zutenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Obira dutenean, jaunaren gorputza, itxaso sardina da, amaren bihotza. Itxaso samina da, amaren bihotza. Bukaira. Arbolotako materetzen da, arretik gaina horretxe. Botako. Eta aita santuaren asmoen alde gure. Arbola erra, zegotxe. Markatu dengo eba, markatu e. Demo bizko bada. Etor beriz zure erreinoa. Egin beriz gure naia zeruan bezala lurrean ere. Emai guzu da egunotako obila. Barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ta ez guten taldea eraman, Baina atera gaitzazu gaitzetik. Jesus onan igatik, gurutzitzatua, damudet bihotzetik, zur nahi gabetua. Damudet bihotzetik,
Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, semideo kaiko ditzagun umistasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoi, jauna, zure gurutze santuaz mundua salbatu dezu. Egizu guretzako izan dadila zerura iristeko bidea, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostoluak Filipotarrei egindako gutunetik. Kristo Jesusek jainkoaren izaera bereko izanik, ez zion gogorre utzi jainkozko bere mailari. Bestela baizik, zegokion aintza utzi eta esklabo izaera hartu zuen, gizakien antzeko eginez. Eta gizaki bezala agertuz, apaldu egin zuen bere burua, menpeko eginez eriotzaraino, gurutzean hiltzeraino. Horregatik, denen gainetik goratu zuen jainkoak eta izen guztietan bitartera eman zion. Jesusen izenaren omenez, denen belaunak makur daitezen. Zeruan, lurrean eta lurpean. Eta mingain guztiek aitor zezaten Jesu Kristo dela jauna, jainko aitaren aintzarako. Jaunak esana? Kristo ta Kristo, Jesusek gurutzeren ondoan zeuden, haren ama, amaren aizpa Maria Kleofasen emaztea eta Maria Madalena. Jesusek bere ama eta honen ondoan maite zuen ikasle ikusirik esan zion amari, emakume, horra hor zure semea. Gero ikasleari esan zion, horra hor zure ama. Eta orduz gero ikasleak bere etxean hartu zuen. Jaunak esana. Gurutze santua dugu gure kristauen ezaugarri nagusiena. Haietzen bazerate aide portu batean, esate baterako, eta egoten dira kapilatxo batzuk, eta esate baterako kapila kristaua dela adierazteko, gurutze bat egongo da. Esate baterako kapila musulmana baldin bada, ilargi bat egongo da. Beraz, esan genezake kristauon ezaugarri nagusiena horixe da. Gurutzea. Eta gure aurrekoek hori adierazteko eta gurutzearen botere salbagarria ere nola baitere ulertarazteko eta sentiarazteko gurutzeak jartzen zituzten etxeetako sarreran, mendi tontorretan eta Euskal Herrian ermite asko dago gurutze sartuari dedikatutakoak. Hemen Areson, lehengo aizoa zarrek, hor goian, mendipuntan beste bat egin zuten, aspaldian. Baina
haize bola haundi eta egoten zirelarik eta ondatzen zuen horrek ermite. Horregatik, bilatu zuten, 19. mendean, beste leku babesago hau. Hemen haure haize leku bastante potentea da, ez da asmatu zuten gehiegi, baina bintzat hemen jarri zuten goikoa baino leku babesagoa bilatu. Hemen, Aizon egon zebin alako gurutze santuari dedikatutako ermite bat. Gure inguruan, oso urrutira joan gabe, Leitzan badago beste bat, eta Uitzin ere badago beste bat. Kilometro gutxitan, 3 ermite aurkeritzazkegu gurutze santuari dedikatutakoa. Eta horrek adierazten du gure arbasoek ze fedea eduki duten, gure herrien nortasuna nolakoa izan dudan. Eta guri tokatzen zaigu hori eustea, nolako leku ederra eustea. Horregatik horik da gaurko egun hau ospatzea. Historikoki, Elizaren kalendario egutegi liturgiko zaharrean, gurutze santuaren eguna maiatzaren 3an ospatzen zen. Eta batez ere kontutan edukitzen zen nola Konstantino enperadorearen amak, Santa Helenak, hori izan 3. mendean enperadorearen emaztea zen, eta joan zen Jerusalemera Jesusen gurutzea bilatzeko asmotan. Ea non ote zegoen Jesus bere gain eduki zuen gurutze hura. Eta garai hartako arkeologorik onenak eraman zituzten eta eskabazioak eta egiten hasi ziren aurkituak. Eta nola bereiztu zuten ura Jesusen gurutzea zela. Gurutzea asko egoten baiziren, erromatarrek gurutzea erabiltzen baizuten bere etsaiak edo gaizkileak bertan hiltzeko. Eta bereiztu zuten Jesusen zela, hain zuzen ere, evangeliotan agertzen da bezala, Pilatosek agindu zuelako halako izkribu bat, halako kartentxo bat gainean josita jartzeko. Eta hortan jartzen zuen 3 hizkuntzetan, latinez, grekoz eta hebreoz jartzen zuen Jesus Nazaretarra judutarren erregea. Jesus Nazarenus Rex Judeorum. Eta hain zuzen ere horregatik askotan Inri jartzen du, gurutzen gainean, inizialak direlako. Eta horregatik bereiztu zuen Santa Helena, enperadorearen emazteak, ura zela Jesusen gurutzea. Puska ezberdinak egin zidan, hain relikia baliotsua zelako, handiena Erroman dago, hango Elizbaten, Santa Croce in Jerusalemme, baina esate baterako Aralanko San Miguelek, datorren astean, 8 etorriko zaigunea, eta bertan daude gurutzearen espaltxo bat barruan ere bai. Horregatik, gordezan eta zenbait tokitan halako relikia oso bereziak egoten dira. Baina, Vatikanoko 2. kontzilioak erreforma liturgikoa burutu zuen, eta egun hau aldatzea, festa hau tokiz aldatzea erabaki zuen. Maiatza beti Pasko aldian tokatzen delako. Orain Pasko aldien gaude, Jesusen piztu ospatzen, eta pentsatu zuten liturgikoki koherenteagoa zela irailean ospatzea. Horregatik irailaren 14ean ospatzen da gurutze santuaren eguna. Baino, hain zuzen ere, leku askotan, segitzen dugu, ohiturari jarraituz, maiatzean ere gurutzea ospatuz, azken finean dena bat eginda dagoenako. Gaurkoan gure begirada Jesusengan jartzen dugu, gurutzean salbatu dirulako, bere maitasuna agertuz eta eskatuz, eta honekin bukatuko dut, guk ere elkar maita ezagula beti. Eta egin ditzagun orain gure eskaria. Eskatuko dugu bereziki gure aita santu berriaren alde, Leon 14. alde. Jaunak eman dezaiola bere indarra, bere grazia. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta aizoko gure herriaren alde, Jesusek bere
maitasunean gorde, elkartasunean, bakean, eta Jesusen fedean bizi gaitezen, eska dezaiogun jaunari. Bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunari bitartez. Zeru lurren erregina, Aleluia, Aleluia, Kristus zaigun Jesus jauna, Aleluia. Onar jauna, zure esku zabaletik hartu ditugun ogia eta ardoa. Haiek izan daitezela guretzako zure gorputz eta odol Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotza, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu jangoiko al guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizonegina eta Birjinak handi jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezerezuz nagusia agertu piztuera. Horregatik aingeru eta santu guztiekin eta guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Kanta ezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrea, santua, santu, santua zera, hangoiko gure jaunorrena, zerutan urrak goresten dute, goresten zure Santu irizkizu bada okitarro hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta eran guztio kontatik, hau nire odolaren kaliz data, itun berriz eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztu hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz,
biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza eramazu maitasun osora Leon gure aita santuarekin eta Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxarropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak aditzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko agurtziko horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zerbait zena, santu izan begi zure izena, etor begi zure erreinoa, egin begi zure naia zeruak bezala nubera ere, emaituzu egunotako gobea, markatu bezorrak, gure bezoi maia bakatzen bezero, da ez gure badira eman, Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emai guztu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuardietan sendo betiko zorionari itxarotenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zain daudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea guzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinispenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea eman batasun. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan jaunaren pakea beti zuekin. Emailozue pakea ekarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua Hona hemen jangoikoaren bildotxa hona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maialentuak. Gurekin
Egin dezagun otoitz, jauna zure gorputz odolez janarituta, maren eskatzen dizugu. Zerura eraman gaitzatela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikaz daitzatela jainko guziadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren pakean. Eta argazki atea.